Kaixo txoriene, kaixo, zeuriturrita. Astia gaur hasten dugu, gainera beti ni ilusinuekin etorten azlanera, holan, astelena denean, ze astelen gozoa edia. Bai. Beraz, astelenak ospetxarra dauka, ez? Beti jendea, bixara astelena, zelako txarto. Hori da, ez tabelako txorinen lan iken. Lehen beganoa zirenean triste etortzen zinen. Bueno, apurtxo bat gehiago bai, aitortuko zut, Ontxe, azukre tartian be ni beti posik. Baina egisa da, astelen veganoetan be bai, ondo pasatzen ginula, baina oin hobeto. Bueno, hainbeste gurinekin gainera, eta hainbeste azukrekin. Txarto pasatzek ez dau. Ez, bueno, gero, igual, janda gero. Bueno, ia, ikusiko. Bueno, eta zein behar da zorren, Nik egin ditut opiltxo batzuk deitzen diela eskoneak. Orduan, opiltxoak berez, ez diolan gozo-gozuak, ze azukre moduan bakarrik 25 gramo azukre hau zeramaten dabe, baina gero da betegarrixa goxua dana. Orduan gero nintxaukat piku marmelada da, taldo zuela edozein marmelada jarri, azukre desente geixau, eta, bueno, ingo bolako opiltxo batzuk, zuze ekarri oso astelen gozo honetarako. Nik lore kontuak aipatu nituen, lehen goztiralean loreak ingo nituela, eta bai, asmo da loreak egiteko, gaiu honekin, eta gehiago nuen esaten, gero kontatuko dizugu nundi datorren, baina batzuk ezagutzen duzu hau, lantaldeko batek esan dit, bere amamak etxean egiten zituela, honekin, holako, ore frigitua da, eta honen nireak azukrerik ez da ma, zer. Ezer? Ez diarok botaldigo gainetik, ero azukriak ero pasatzeko, baina berak, errezetak ez da ma ezer. Bueno, gero ikusiko usuria, ontxe neria botakot. Irina azukre hautzakin, gatzakin eta legamisakin nahasiko, eta gero gurina gehitxuko zau, eta berriz nahasi are moduko testura bat lortu arte. Arrautza esniakin nahasita gero, lehengo horiai gutxinaka botako zau. Horia landu ingou, arrabola batekin zabaldu, eta gaieta molde batekin borobiak ingo itxugu. Labeko erretilu baten jarri da 15 minutu erreko 200 graduan, eta bitxartian ingo gurina esniakin eta azukre hautzakin arrotu. Opiltxuak erdeitxik zabaldu, eta gurin krema eta marmelada putxo batekin zerbitzatuko dugu. Beraz, batek esaten daben bezala? Az da deia funtzioa. Hasiko algea. Bale. Eta aurren hori etorri zait. Hemen txenik daukat gozogintzako irina, eta hau, legamia, berez legami kimikoa, hau da, altzagarri kimikoa, eta azukre hautza jarrikot, hau da, osagai lehorrak dienak. Eta gero gurina, hau, ore auskorra bat izango bazan bezala, daukat, laukitxo txikitan, 85 gramo, holan, hotza. Eta gero, hori, lantzen joango gara. Oso, ondo. Bueno, hau da, berzio askarra, eskonak txorienen egin ditugu, eta ez da egin okin bat izan zen, enek batzen, idoia, eskona nok egiten ditu bai, aidak bai, iza okindegikoak ere eskon oso gozoak egiten ditu, gaina, tendu berzioa mas pasaduna eta hori, erra benetan. Txarto zigara. Zuri bak ez zaizula gustatzen, baina, bueno, hemen marmela ninguruan da nik ero badauzkat historiak, beha zuri kontatzeko. Zigor, lehen astu injatela, gatza putxo bat bai, botakotza, sapori altzatzeko. Bueno, ikusi zuen, legami, hautza legamia, bueno, berez ezin zaiola deituz, ez da legami bat, baina, bueno, nik ikusi izan ditudan errezetak eskonanak, legami, hau okine legamiakin, orduan, hau da, hor, fermentatzen utzi behar da, lehenengo orea, gero altzatzen utzi, gero moztu, eta hor, bueno, beste lanketa badauka, ez? Eskona berez, erresuma batutik, bueno, ni beti uste nuen Irlandakoa ziela, baina berez, Eskoziarrak omen dira, ez? Eskoziarrak omen dira, eta, bueno, han oso ohikoa dan, gozari bat gehiago, edo medixen da, edo. Bai, ze berez, eskon dator esgon, eskoziarretik, eta zatitxo ero nahi du esan. Orduan ez dakit, izango dira berez olako opiltxo batzu. Egisa da, nik errezetan nolan begiratzen, errezeta desberdinak eta esaten zabien, gero, labian sartzerakoan, sartzeko bata bestean onduan, zen naiz eta itxatxi, hori da labe bai, bueno. Gero askatu egiten dituzu. Hori da. Guk errezumua batua esan du moduan, hori, azkenean, erresuma batua egon ziren toki guztietan, Zelanda Berrian, Australian, eta ohitura badago eskonak gozari moduan jateko, eta ezberdinak omen dira. Antza, iparraldekoak eta hegoaldekoak ezberdinak dira. Iparraldekoak izango ziren pixkatolan, simplea aldera, eta hegoaldekoetan da, botatzen direten tokian, patriren berzio ez dana, ez? Horre, maspasak eta fruitu lehorrak eta botatzen omen dizkieten. Nik ikusi ditut baita eskona, baina ogi luze bat izango asan moduan. Hau da,
egin beharren opilak, Bai? luzengak, Inklusioan eta ez ero dut hartu ikusi. eta pusketa bat hartzen duzu. Baina bada holan boio opil testura dauka, eta hori, ez da gozoa, ez da... Bera, Da gehiago jaten baduzu betegarri ezer gabe, betegarri gabe eta ez da gozoa. Hori da betegarri sartzatu da. Bai. Azkenean, dauzka, 450 gramo irin, eta azukria 25 gramo. Beraz ez da holan gauza bat gozo aldera joko dau, baina azkenean, brioxa gozuo da. Hau baino. Bai, Eta brioxa jaten da plater gasixekin. Beraz, ez dutena ikusi nik sekula da, eskon hau, betegarri Errezeta- gasixekin. Ez? Bueno, aukera daukau, Gero sartuko zabor. Sartuko azpilan zerbait. Bueno, hemen badaude, horre resumo batuan, Debon eta Kornuaiesen artean, horrantza pike pixka daukate, ez da egiten hemen nola alderatu, ez da egiten Donosti eta Bilbon artean, ero. Eta oso parregarria, batek egiten du gainean, Kornuaiesen uste daukatela marmelada eta gero krema, ez? Bai? Eta Debonen alderantziz. Lehengo krema eta ero marmelada gainean. Orduan batean hori, eta bakotza berea defendatzen du, esanez, berea hobeto, batzuk politiagoa direla, besteak ez dut, koska itean hobeto dela aurrena mermelada izatea eta ero krema azpian. Bueno, hor, ja, esaten duguna, bakoitzak beria defendituko du, hor ez dago zer eginik. Zu horta zerbaitetara ohitu bazara, eta asko da militantzia batik ere, ze ostra. Etxekoa defenditu barko duzu, ez? Naiz eta batzutan, hau txikiarekin onartu. Bueno, baina bestia ondukoa ez dago. Txakolixaki pasaten jat. Txakolixak beti defendatu da, eske getarikoa defendatu duzu, eske Bizkaiako gehiago gustatzen jat. Eta batzutan... guztuen inguruan ez dago ez egiatzen. Horregatik. Kontua da, getarikoa zen Bizkaikoa zein Arabakoa, txakoli oso onak egiten ari dira da Euskal Herrian, eta... Ze ostra, albariño batero, ni jentia guztien duen, albariño bat. Erantzaz, txakoli bat. Obia dala, hombre. Eta hori da betxu, futbola bezala. Nire, jendia pikatzen dana pila bat, derbixetan, atleti edo reala da. Jo, hobeto, hemengo batek irabaztia, nik piki hau lertzen dut. Baina batzutan da, nik atletikekoak gorroto ditut, edo realikoak gorroto ditut. Jo, gorroto, kanpoko dozein, ez? Madrilekoak nahi dozu gorroto, baina, jo, hemengo bizilagun bat, ez? Beraien artean jokatzen dutenean, surrealekoa izatea, eta ni atletikekoa, ez? Beraien artean. Baina daude, batzuk hori, besteak, hau da, ero realak, ero atletikek, beste baten kontra, nahi hau dutela besteak irabaztea, hori bai dela gauza nik ez duan lertzen. Orduan jendia ez da real salia, ero aleti salia. Da bestearen kontrakoa, berdin zaie, real salia naiz, da realak galdu du, baina aletik galdu ditu eta ine 3 lesionatu dira, orduan posina. Horrek ez dauka zentzurik, guretzako behintzat, gu ez garela futbola amorratu, baina Euskal Herria amorratu bai. Beraz... bueno, hemen esnia eta arrautzak nahasi ditut, eta oin joango gara, ore hau, apurtxoka, biltzen. Hau geratu da, holan, are modura ikusten duzue testuria ez dela irinana, emoten da, holan, hartu irin lodi bat edo, honen testuria geratu da gurinakin. Eta oin joango gara, biltzen. Oso, ondo. Bueno, legami kimikoa, Patrik, legami deitu berez ezin zaio deitu. Ez da legami bat, altzagarri bat da. Horre, inoiz aipatu dugu hemen gasifikazio hori eskerre egiten duena da pustea. Horre, bizkotxoak, erabiltzen ditugunak. Eta legamia berez izango ziren, hemen behin baino gehiagotan erabili ditugunak, ez? Dago, legami freskoa, izango dela holan. Tako moduan, saltzen dituzten holan, komertzioetan eta guretzako etxerako tako txikia, baina jute mazate okindegitara eta, holako tako handi batzuk izaten dira. Olako bat, gurina izango esan bezala eta handixabak. Eta handixabak ere, neko handixabak, eta azkenean horrek, horrek bizirik dauden legami batzu da hori, eta orduan oskailuan gorde behar izaten direnak, eta horrek lan iteko modua ezberdina da. Horrek, eta gero dagoena beste alde horra dana, baina horrek iten dutena da, azkenean, irinaren da azukrea jaten dituzte, eta hor, beraien, esan dezagun, era errezean, puskerrekin ero,
bueno, ba, hor gasifikazio gertatzen da, pustu egiten dira, ba, guk Ta zigor, erabiltzen ditugun oreak. Oskailuan sartu bidienak eta kontsumitu inbidienak, ze horrek badauki epe Bai. muga bat, 10-15 egunekoa normalen izaten Bai. dana, eta hori izostia bebai badaukotzue gero gehiago eta Bai. erabiltzeko. Ze asko erazten dabe, normalean bi karratutxotan gainera etorten da, ez dabe bakarra saltzen, ez? Bi karratutxotan, publikoan 50 saltzen duena, bai. bai, 60 zentimotan orduan, karo, batek esaten dau, bakoitza dauzka 15 gramo, gutxi gora bera. 25 hori. Eta igual pizza baten, 10 gramo bakarrik. Eta igual pizza bat eitzen dago edo pizza lau hori eitzeko 10 gramo erabiltzen da, da gero, eske bestia, azkenean usteldu itzen da edo sukaldien geratzen da, oskaioan geratzen da, ez tozu gehiago erabiltzen. Izostu, izostiakin bebai, ondo kontserbatzen da. Ero hori, hain pizza horia gehiago. Bitu, horrekin Bai. aurrean dezu, hain pizza horia beldur gabe eta ero izoztu. Baina batzuk gaukiko da izosgailua hori gainezka da. Bai, bueno, baina hortan, nire anaia egiten duena da, pizza horia egiten du, altzatzen du, Bai. gero lusatu egiten ditu, Eta holan sei sortz hartzen ditu, eta bakoitza papela azpian, gero plastikoarekin, beste papela, orea, plastikoa. Eta dauka, egia da, izozkaio handia daukala nahiak, Bai. Eta dauka, atal bat, non pizza orea dauzkan, eta orduan, bueno, etxean, oitura dauko pizza jateko, hogi irin interlakin nahi egiten duan nahiak, eta ondo atetzen zaio, Eta egiten duena da, behar duenean, hori bai ateratzen du ore profesionala, bat, tomatea botatzen dio, gazta bota, eta gaina hori tardatzen zuen hortan, bueno, desizoztu egiten da, eta horrela egiten ditu, karratuak, gaina egiten du, ja tamainua hartuta dio, labeko erretilua, eta labeko erretiluaren tamainua da, ba, izozgailuko kajoien tamainu bera dauka, eta arexegaz izozgailuan, eta beraz, nik egun batean hartzen dut lan pixka bat, ez da lan asko, orea egiten dut, hori gastatzen ditut, hori profesionala. Hori, eta gero lusatu egiten ditut, plum, eta izozgailura. Hori esan da, etxian, eta aipatu izan dugu inoiz hemen, kroketak behar baituzu eta izoztu, mesedez, izozteko garaian eintzazue kroketak, normal, kroketak egin orea, gero irinetik, garrautzatik, ogi birrindutik, eta erretilu batean zabalik irekita jarri. Ez jarri bata bestean gainean, olako taper batean, segero horiek, eta izoztu, segingo diena da, dana itxatzi. Inberdiena, zabal, izozgailuan sartu, eta behin izoztu direnean, golpe batzuk emon erretilu horri, poltza batean sartu, plastikozko poltza batean, eta gero ja izozgailuan hor sartuta, ja aske geratzen direla. Ze, hori, bueno, gure etxean egiten zan hori, gure amari zenbat, bueno, azkenen ja, ore batean horan fila bateko egiten du, baina lehen hartzen dituen taper bat, biru geruzakin, eta eroan, esan, olako, askatzen ibiltzeko, labanakin ibili behar, Zigor, oin kroketak ipaitu dituzula da bexamela irina da. Pasako ez da zu hor daukaten irina, meze? Bai. Hau hori, lantzen joaten bagara, joango da gutxinaka, hori, hobeto lantzen, baina, bueno, irina apurtxo bat bai, gehitxuko zau, erresagoa apurtxo bat itxeko. Truko bat, kroketana, beste bat, bueno, eta pizza nahi bota izu dana, legami hautza erabiltzen baduzu, badakizu dagoela legami lehorra baita, dala okindegikoa, baina lehorrean saltzen dutena, horrek ez du behar oskailurik ez ezer, hori bai, neurriak ez dira berdinak, Hau da, behar badugu gramo bat honena, bueno, 3 gramo freskoarena, hautza bat izango zen. Orduan, 10 behar baitu freskoa, bestearekin normalean izango zian 3 bat, ero horrela nahikoa izaten da. Indartsua da, eta, bueno, freskoa komen izaten da moduen aktibatzea, hortu lehenengo azukre pixkatekin, ero errezetak eramaten badu, irina eta urrepelarekin, oski beti askartu ingo dugu prozedura hori, bueno, bestearekin, hautzarekin ere, hau lehorradanarekin ere, bueno, gaizki ez dizu ingo, baita hobeto da, baina erabili alda aktibatu gabe. Naiz eta biak ere inaldien, hor, egia da errezeta batzuetan, gauzatzuk ikusten dituzu, eta gaina gozogile ona, gero okin onan errezetak jartzen dizutena, hau horrela izan behar da, bai, ero bai, eta ero beste batek, bere kategorikoak hartu eta idazte dizuta, bueno, eta hau, egin alduzu horrela, ero ez. Eta esaten, nire eskema guztiak apurtu dizkidate. Bakoitzak bere eskola. Gero botatzen dugu, irakurtzen dugu, hor konbentzituta, eta gero etortzen da beste bat, teorian ere, aditua dena hortan, eta esate dizu, ez da gorria, urdina da. Geratzen zara, zen asketa lortzen da, gorria eta urdinarekin, badago... Gorria eta urdina morea, ez?
Bai, zango zan. Marroixka, igual. Morea, ala. Hori bat zeuden, zein da horiarekin da naztuta, segun zein kolorez berdina lortzen dienta? Bai, horia eta gorria laranja, horia eta berdea, oza, horia eta urdina berdea. Bai, horre, kolore primarioak edo dienak, ez? Idearik ez. Ez dakizu, kolore kontutan? Ni kolore kontutan oso txarren naiz, lehenkoan bezak batek esan zian, bai, txaketa bat lortu behar dion koinatari. Bai. Eta joan nintzen, aukera daukat, holako marka baten representantiak, guztien digu, pixa merkia gota. Eta zan nion, bat dago, holan, laranja oso polilla ez da izer, da, ingen duen, bideo deia. Bai. Eta holan, eta nik enfokatzen da, nun dago laranja? Hau, ez hori koral kolorea da, eta nik, ala, jazta, koral kolorea. Vale, eta egia da, gero, berak laguna marka honen representanti dana, berak esan zera, bai, zigor, behitu, karri zenan txaketa, la rosa eta behitu, hau da la rosa eta hau da bestea koral kolorea. Baina, bueno, laranja ematen du, koralak... Representanteak ze esan behotzu, berak jakingo da, baina hori, ez dakit normalian, neska eta mutien artean esaten dago, ez? Nik gorrixa, edo Denisek, mutiak gorrixa, eta nik, zau, granatea, bermeioia... Bermeioia kolore bada? Bai, bitu, eta atzekoak esan dau bai. Edo hori korala, gorria bebai badau, gorri argia, gorri irriunaz, kolore desberdina badauz. Ni bermeioia holan entzun da, ez da muskuioen atzera, ez da olako itxaskiren bat, ez da mejilloia, ematen du. Bueno, hementxe, hori ba, lantzen eta ja, holan daukagunean, ingo duguna da, lusatu arrabola batekin utziko, holako xe lodixa. Vale. Eta luzengan. Beraz, hemen txe. Hemen besteakin, egingo behenun legami freskoarekin, gero altzatzen utzi barko. Hori da. Hau. Bueno, hemen ekarri zute orain, Erresuma Batuako gastronomia, gero munduari zeman dion. Egia Erresuma Batuak... Munduari zeman dutzen, fish and chips. Eta... Scones. Whisky. Lehen orduan goizean. English breakfast. Yeah! Gozari inglesa eta hau, hau nik lehen esan dut, ez da, lehenkoan esan nuen, ondo gozaltzea gustatzen zaidala, gozeakin altzatzen naizela. Nien nahi gozari hauen salea. Ez, odolostia gozaltzeko ez jatzu gustatzen? Lehenko eta baino odolostia deitzea, berai egiten duten nahi, gehiagin iruditzen zain. Hori ez da odolostea, ez da, holako... Black pudding deitza jara. Bai, baina odolostea gure, claro, oituta gure odolostea ezberdina dira. Bea zaingua ez da. Ez. Gero, jartzen dituzten babarrunak ere, Gernikakoak, Estolosakoak ez dira. Ez dira, arabakoa bez. Jartzen duten hiru egiarra, ez da hemengo ondua, hemengo Euskal Txerriarena, ez da ere. Ez da maskaradakua, jartzen da. Ez da. Eta, arrautzak, beste horren beste, zer da, irugiarra, arrautza ferjituak, odoloste hori... Tomatia plantxan be bai. Tomatia plantxan, barrengo horiak jartzen dituzte baita, babarrun txuri hauek horiek, txuriak izaten dira normalean, ez? Bai. Babarrunak. Tomatiakin, holan ketxupakin gainera. Gainera ketxupa eta ziapea. Bai. Patata batzuk holan be bai jartzen dituzte. Patata bai. Nahiko osoa da. Zer goz, bai, dultzia, oso horre diabetesakin kriston. Osoa, ulertu dizu. Egia esan, hau, eta ero noski, zaintzen ari da, eta tetxo bat hartuko dugu, azukre gabe, mesedez, hau gozaldu ondoren. Tea bai eman dio, munduari, eta hori indiatik ekarri zutela gogoratu behar dugu, kurria eta hor badago, nola da, oiasko tika masala ero kurri erara iten dutena, oso inglesa dela, baina berez, jatorria indien daukala, eta tearekin beste horren beste, ez? Tea ohitura hor beti esaten da inglesana dela, hor obelizen eta marrazki, horako ipuinen baten hartzen da, hor juten direnean Erresuma Batura, nola, gelditzen diren, tearen orduan, guda gelditu iten zan, eta tea mesedez, esne laino batekin. Horrela esaten da. Nik ez dakit honek eskoneak ondo sartuko dien te batekin, baina guk orea landu ostian eina daukagu. Eta ointxe holako lodierakin dauzenean, jarriko labeko erretio baten, labia dau 200 gradutara, eta ingo itxugu nik bita baina karri itxut, ez dakit igual honek txikitxo bako beto. Bai, satitxo, itxulita eskon, satitxo baldin bada. Hori da. Txikillo. Olako satitxoako be. Orduan joango gara behitxu.
holaxe jarten, bata bestian onduan, Vale. eta hau izango da. Zema denbora gero honen labian, Patri? 15 minutu, 200 gradu. Eta bitxartian, ingoitxu, Oso ondo. betegarrixak izango dienak. Tipikoa, Patri, postre moduan, pudina, Bai. ez pudina izango zen. Muffinak, Bai, inglesa dira. ez dakit inglesak edo estatu batuetako edia. Lehenunean aipatu nizun, beitu, nire alabak esan zidala zerbait postre bat berria emidala. Badala kukiak eta ez dakiz zer nahaztuta, bien arteko errezeta bat. Bai. Cookie muffin, ez dauz zerbait. Igual horrek asmakuntza barrixak izango ziren, ez? Aurten Londresen egon da alaba, inglesa ikasten, eta han oso modan daola, eta zerbait, gero gogoratu nintzen, kukiak ez da izan, eta kukien inguruan zerbait da, kuki eta beste zerbaiten arteko bihurrikeri bat, bien arteko nasketa bat. Baina ez dakit zein da. Deitu mardio berrioz, txorien ekarri nahi dut. Ba bere esker probauko itxugo hone gauzak. Zeintzuk. Zura alaba eskerba, zura alaba korpistan jarri dutzu bai. gauza berrixena, da eskertzen da gazterixan inguruan ibiltzea, ba horre gauzak ikesteko. Bai, ekarri zean liburu bat, aita ekarri zuten Londreseko errezeten inguruko liburu bat. Bai, bitu. Bai, baina ez, antza ez du ondo ikasi edo inglesa nire alabar. Zeba? Zan Londresen zertan tipikoa jatea. Zeko bakoitzea. Gida bat. Egia da, hartzen da, Londres food, ez da izer portada ikusten duzu, baina ez dira errezetak. Dira, hola, jute den basate jatetxe honetara, eskatu ezazue bertako izokina ez dakiz zeretara. Jote amazate besteko zotegi ondara, bertako eskuna eskon zer ikusgarria dira. Igual esan sotzun, hola, narixa botateko datorren udan batera joateko. Bueno, hementxe, honek, hori 15 minutu, 200 gradu, bale? Bale, markotu gabe, holan ez? Holaxe. Bale. Eta oin betegarria, gurin betegarria da. Hori da, klotet, berez deitzen da klotet krim. Eta klotet zer da hori? Zer nahi duzan? Ba, ez dakiz segure dagoen esan, baina holan deitzen jako, eramaten dagoen betegarrixa. Eta azkenean da gurin krema bat, esne apurtxo batekin, eta azukre dexentekin. Hemen, lehen horrek apurrak eta ertzak alditzu dienak, berriz osatu ditugu, eta gero, sartugu beste txanda bat, berez, hemen gordeko irinakin batera, beste gaietiakin bai batera, eta jarriko gara hori, lanian. Ondo, hau adaskarekin arrotuta, ez? Hori da, hemen ekarri dut. Badago, emakizu hemen gure, nik uste dut, Bilboko postre tipikonetako bat. Bai. Hau da, gurinezko opila. Berez aukera ezberdina dago betegarri egiteko, bakizu hori gurineko krema bat dala. Bai. Hau izango zen berzio azkarra. Hau da, gurina bai, ze Bilboko haitzen da, karamelu batekin, ez? Almioar batekin, bai. Gurina oinarrian, gurina da. Bai. Eta jaten duguna, gurina da. Berez, azkenean, izango zen, opil suitzarra, izango zen, baina betegarri hau honekin, ez? Eta gainetik azukrea daukala. Eta hau bai uste dela oso bilbotar. Txorienen uste bi aldiz eroin izan ditugula. Erabeki dugu gehiagotan ez egitea, ze bestela gero etxera bultatzen dira batzutan, alez ez ditugu egingo, sentitzen dut ez begiratu horrela. Igual ekarringo ditxu, bakitzu honenak etxan dauzela. Hasi gara, ja. Benetan? Ez, honenak... Ia, bitu. Esaten dago baietz, ekartzeko. Bale, probatzen da. A ver, honenak zarautzen daude. Bueno, mesedez. Venezolar batek egin da. Errezeta bilbotar batetik, aterata. Bale. Bere maizua Bilbon egon zan. Onartzen dotzut. Bere aitxagin arreba dala bere maizua orduan. Etziozu ikasu horri. Hemen dik musu bat, Horacio Txazin gozogi handiari. Eta, bueno, bai, egia da, bitu, hori esan duguna ez ekartzearen eta Horacio, izan genduen, Horacio gozogilea, izpuru gozotegikoa zarautzen, izan genduen gure kolaboratzaile moduan, eta etortzen zen, higian behin txorien etortzen zen, ez? Eta hasi zanean, etortzen zen, emozionatuta, eta ekartzen zituen, bandejak, beteta, palmeratxoak, gurinezko opilak, arroz pastelak, eta gu hemen posik, eta esan genduen, Horacio, mesedez, ez ekarri zer gehiago. Egunean ingo duzuna hemen, eta listo, ez ekarri gehiago, baina, zigorra, jakindak gaur natorrela sobera inditut gehiago, eta ez zait kostatzen ezer. Zaizu kostatzen zuri ekartzea, baina guri gerri gueltatik entzea, bai, eta, bueno, alez, oin ikusten duzun tokian, lehen berrota mauskillo pisatzen zituen. Etxut, taldekide barrixak, goixian, ez hau basatorera kirola itxetik, eta, berak,
kriston pila argaldu dauela azken aldixen. Eta nik esatu dutzen, lan txarra aurkitxo zu bueltan. Zer, hemen txorinen lanian hastiak, ez dauka ez da dietakin oso ondo eramaten. Edo behintzat, aukibiozu, hori, zuk aukibiozu, burua gogor eta finko mantendu bizara, ze karo, hemen txegero egoten die kafetxua, pastelak, txorieneko errezetak probatzen, eta... Hor, urtarrilean jendeak egiten du, ez da izu, urte hasiera moduan, egite ditu, urtean abdominalak egingo ditu, eta urtean tabako utziko, ez da izan, nik urtero egiten dut, bai, abdominalak esaten dut, baina txorienen hauenean neurrian jan behar dut. Probatu ordenean, errezetak, beti dena probatzen ditugolako, eta gero hor geldituko da. Baina ez du lortu oraindik mantentzea, saiatzen naiz, Ze, egia da, beti kafetxoa, beti norbait zerbait ekartzen du. Gaur, Aitorre lehen, zeukan, zei luzea zeukan Aitorre, goratzen za, egin zuen trentza bat, moztu zuen, eta ekarri dugu gaur jateko. Trentza bat? Trentza bat. Errazkua zegoela, jaina, txokolatezkoa, beti honien aiz izan, beti laraina esku eta gozo, baina, hau, errazagoen benetan. Goxua esan, bai? Bai, da, esan du, pusketa bat jango du. Iru jandik. Goxua egongo di... Iru? Jando oso? Iru. Gero, konturatzen zen, segitxuan gazta dalata. Gero, holan, Estefik esan du, eta niko zea daukata, zaizu iritsi trentza eta, ni holan, disimuletan. Bai. Koitxaua. Baina, zuk bere dietan gatik indozu baina. Bere gatik, noski, entzun dizuet elkarrizketa eta erabakitu, bai, Bueno, hemen txesartu dugu gurina eta azukria hautsan, eta gero lan testuria emoteko apurtxo bat bigun haua, esnia. Nik jarri ditut biko jaraka da, baina hemen, esnia zuen kontu, Holan, apurtxo bat harinagoa nahi badozue bai testuria, baldozue gehiago jarri. Orduan, hau izaten gara, betegarri xa, ontxe hau, fregatu baino lehen, pro inbidala. Honi vainilla likido pixka bat oso ondo eratzen zaio. Ni hau nik ero betegarri moduan probatuko, niko daukat. Bai, eta pikuana. Nik tostadak eta itxe danean etxian, normalian ez dakit arrarua nazen edo ez dakit hori tipikoa dan, nik gustatzen bat gurinakin eta bestia marmeladakin. Biak ez? Biak batera... Nire bikotea da bakarrik gurina eta ni biak beti. Bai? Biak. Bai, nik ulertzo dut, bakarrik gurinakin, eta bakarrik marmelakin bai. Eta laba da marmelada salia. Baina hor, guztu eta ez da bezerri datzita, beraz? Hori da. Orduan, hau, nahiko potente da, hau. Hau, bakarrik jaten duzunean, azukre pila dau, da dulzea dau. Baina gogoratu, eskon opiltxoei ez dutzagula, pejarrek. Orduan goia zitxoitera, eta gero marmelada, gurina, kafesnetxo bat ingo lan hau akompainatzeko. Bai. Venga. Hementxe gure opiltxuak, legamisak ez dakit hor egungo ez dago efektu asko ingorutz. Baina, holaxe bigauen. Sandwich moduan ero, zer? Hori da, sandwich moduan. Hau berez itxen dana da, normalian gehiago altzatzen da, erditxik zabaltzen da, eta hor sartzen da betegarrixa. Baina guk, beti soluzioak aurkitza itxugu. Polita esan gatuko geruzatxo bat holan, da ero mermelada pixkat holan, eta gairetatxo moduan. Ero sandwich moduan, bai. Ingotzu kasu. Ez da dit, sandwich moduan igual gehiegi. Ez? Eta holan ez dakit. Behitu itxelan itxatuten kasu, noixian behin. Ez da? Ondo geratzen dira, Betegarrixa bildurbarik ipini dut. Ez que esa hostia, soso dauela... Hori da, jone da zatu eta esan dut, behar du. Baina, esaten duguna, ez da egin duen umaten postre bat, probatu gen duen hasieran da, soso jau, azukre falta zaio. Gehitu gehiago eta gero berez zijoan beste nazketa batekin eta kombinazioa berez ondo zegoen da, gero azukre gehiagi izan zuen. Hori da. Arata be, hau azukrez, larri egongo da, eta hone digure, eskon opiltxoak. Ja, hau osten usten badugu, azkenean... Te bat behar dugu honekin, ez? Bai, baina azuka urtea ez tozu ekarri, lorak ekarri txuzuta. Lorak jangarriak dira. Nirea, bai. Lora asko dira jangarriak batea. Hau bera, ez da lorea, baina gozua bada hori. Bai, ontxikusiko itxugu lorak.
Bueno, hau ez da, ez... Tatuaje batiteko ez hemen? Ez da tatuajeak ez ganagoa markatzeko, ez. Hau, lore frigituak egiteko gailua da, nahi eta nahi ez behar duguna, eta antzan, mundu bat omen da, molde bakoitzak marrazki ezberdina dauzkate, eta hor pila bat daude, nik hau aurkitu nuen, gustatu zite, lau bihotz, eta ez dauka, hau azkenean da, ore bat, frigitutako ore bat, zeinik gero, estia botako diogun gainetik. Prozedura erreza da, eta hau da. Arrautza laranja salarekin eta anitzarekin irabiatu ingo ditugu, gero horri esnea botako diogu, eta bukaeran irina eta bikarbonatua. Pausatzen utzi, olioa berotu, bertan 30 segunduz moldea berotu, eta gero molde hori lortutako irinean sartuko dugu itsatzi dedin iskinetan. Gehiagizko orea kendu, oliotan sartu, frigitu eta atera. Gero gainetik azukrero estia bota eta zerbitza. Orduan bat izan dizuana, estiera emango du, baina gero gainetik botako diguna, ero azukrea kanelarekin, ero egiten dute batzuk ere. Hori iramango duen apurra, baina bestela ore honek, ez dauka, beste gozagarri, uste dut, eskonekin hartu dugunakin, nahiko daukagula gaurkoz. Nahiko azukre bai, hori argi dau. Anisa, ardotxuria batzuk botatzen diote baita. Anisa, ero ardotxuria, eta laraina azala, ero limoia azala. Bakoitzak bere gustora. Hauek irabiatu eta gero esnea izango zen beste likidoa. Gero lehorra botata. Ez duke zer. Bai da, errezeta hau oso tipikoa da gainera Gaztela eta Leonen eta Gaztela Mantxan. Eta esaten daue, jatorrixa daukala gastronomia sefardian edo, ez? Juduek da nola ekarri zabien, da euren sukaldaritza motatik datorrela. Gakoa zein dan, orean konsistentzia. Ze hau, oso fin geratzen bada, ez da hartuko, hau da, molde honek ez da hartuko, eta oso lodi geratzen bada bebai, gero olixotara eta botateko, zail egongo da. Beraz, zigorrek ezagutza itxu neurrixakor perfektuak, eta ikusiko dugu. Gero, ekilore oliotan normalian frigitzen da, saporia ez hartzeko, eta moldian kontua, zigor gaur, erromantiko ikusten dugu hementxe bixotzekin, ez? Bai. Eta lorekin. Olako naiz. Bai, olakoa zara. Baina basan garai bat, lehengo emakumiek eta kozinatzen zabiezenek, bihatzen zauela molderik olan preziatuna originalena. Eta hori izaten zen altxor bat familien, eta joaten zen belaunaldi joaten. Orduan, molde desberdina dauz, batzuk oso originalak, eta gehixenak, olakoak. Baina gero badauz batzuk, benetan, diela hori, altxor batzuk, urte pila badaukienak. Nik hor irakurri nuen liburua, zegoela bat, ez da izan belaunaldi pasaz zituela, ez da iramapiku, uste da, azakeri bat iruditu zitzaidan, trapadeia batzuk, Bai. Hemen garrantzitsua dana, hemen ekilore olioa eta hau lehendik berotzen jarrita daukat. Sartu ingo du, eta berotu inbar da. Zeratik berotu behar da? Beroa sartzean, horrera kozinatzen hasiko da, eta horre lortuko du, horrek ingo diguna da, itxastea paretetan. Gehiagizkoak gero kendu ingo du, berai gaina errez jartzen da. Gero lan, toke batzuko lan, klak, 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 eta askatu egiten da paretetatik. Egi esan, probatzen nahi nuen, etxean. Eta probatu, gaur estreratuko du. Baina, atarako. Eta interneten erosi dozu, zigor, edo olako denda baten, o ferretixa baten, Ez interneten, Gaztela Mantxe inguru hortan, eta burdindegietan da saltzen omen dituzte, eta modelo ezberdina dauzkate, baina egia da, interneten ere badagoela, eta nik handik ekarri. Bikarbonatoa, eta listo. Oso ondo, bakitzu hau, Gaztela Mantxan eta Leonen bakarrik ez dela itzen, baizik eta Kolombian bebai. Horako antzerako kruspeta bat edo, eta han solterita deitzen dutzia. Solterita. Eta hori da, ez dakit estrategia bat dan edo, baina hori kaletik hartzen basabiz, jendiek igual pentsauko dago, horrek ez dauka mutiek, horrek ez dauka neskarik. Ligatzeko modu bat Kolombian. Ananan teknikari gehitu behar zaio orain, lore hauena, ero? Lore hauena edo zein frigituri. Esaten dute hau jakiteko beroa dagoen, aldamenean daukasunari azalean olan eragin pixkat. Gorri geratzen bazaio azala inda dagoela. Patri? Neri ez behitu, aldamenean bakotza aitor bebai. Aitorren azala hori gorra, Horregatik. Hori ez da berretzerik. Berez,
temperatura, nik uste dut, igo egingo dio ezta? Bai. Beti esaten dana, ez? Esate izute, hemen honek, holako gauza egiteko beti honena da, holako frigigailu bat, ero non temperatura kontrolatu izan aldugun gailu bat izatea, ez? Orduan, 180 gradu izango zen aproposena, bestela, beste ore batzuekin baki pixka bota eta ja, altzatzen bada ero, egin da gongo zen, baina, bueno, ero temperatura izango genuen, baina guk, bueno, hemen, txorienen, bai, bitxu, eitzen du, eitzen da usarata, bai. Hor, 10 segundu zeroan utziko dugu, bai, pixkat, barruraino ez da sartu behar, hartu Olé. du, Hartu du, bai. eta orain, Eta ontsi pentsauko eskatuko dala, ez? eta orain, utzin behar da, pixkat eitzen, segundu batzuk, Bai, eta batzuk ikusitut, laban txiki bat atara jazu espada, padre? bai. Epa, puntillatxo bat. Bai, hori da. Badoa, Bueno, lehen aldixa izateko, hor joango gara ikasten zelan egiten dan, ez? Pila bat inbar ditu, ordan, ikusten duzu, hemen pixkat itxatzi egiten da, baina, holako golpe lehor batzuk eman da, animatu inbar zaio, junai eskatzen, Eta hasi da, pixkanaka, ja, kozinatzen doan einean, ui, bai, honekin gero, dozena bat inbar badi, Ze pazientzi behar da honekin. Hori estrenatu berri daukotzulako. Bai, hori da, oraindik ez daki bere ogibidea ez da ikasi oraindik. Nik uste dut hemen lagundu behar digola iskina guztietan askatzen. Holan, tak. Eta pixkanaka, bado, Bado, a ver. Bueno, gutxinaka. Tokin baten, ez da inun itxatzita da. Holako gauza bebaitxo horien gertatzen. Baitxo, hemen dago, bado, Dik, sukaldari hon baten sekretueten artean dago pazientzia izatea, lasai, arnaz hartu sakon, suderretik bota, eta hau, holan, ostikoka sukaldetik ez da bota behar aldala. Hola! Bueno, utzi guzu, ni oin experimentatzen jungo naiz, eta 3-4 gutxinez oin ekarriko ditut. Hori hogan ez zeukan temperatura, hemengo petalo honek ez zeukan hartuta behar zuena. Baina hartuko du, lasai, ointxatuz. Zigorriturri eta zerbait bada egoskorra da, eta nik esan du, loreak atarako nituela, eta atarako nituen. Falta jakon praktikia, ez? Bai, baina berai, Berai. Berai, egia da, lehengoa izan da, baina besteak gero, azkarre maskatzen die, Hori, krepak eta itxen dugun bakoitzean, lehenak ez dagoela balixo eta gero bigarrenetik aurrera atalaten dara. Gaina, egon gara askatzen da, ataritxu golako lore bakarti batzuk, eta esan du, lore bakarti hauek erabiliko ditugu. Pixotzak. Bihotza, parkatu. Loreak oin ari gara egiten, eta, betxo, egia da, nik oin ia ezer egin gabe, utzin bar zaio segundu batzuk, 15-20 bat segundu hemen, eiken, eta gero, ja lagundingo du pixkat, askatzen, eta badoa, oina hasieran biguna dago, eta ero, txak, bera bakarrik askatzen da. Eta ze politxa, Bai, buelta emango diogu, eta gero bestaldea behai. Hola deitzen dan. Tak, hemendik txusi hau da pixkat, baina ez dauka hola misterio handirik, berotu, bueno, oin ja behin ikasi eta gero ez dauka misterio handirik, lehen hasieran kostetzen. Bueno, baina horrek daukazu kaldea, Geniren, praktika itxia eta ikastia. Zik gauza berri bat irakatzeko zut. Ia bakitzu zedan. Bota, zein? Murrizflazioa. Murrizflazioa. Hori... Da, murriztu, gehi, inflazioa, murrizflazioa. Eta da, elikadura enpresek eta erabiltzen dauen teknika bat, azkenean euren produktuak eta murriztu itxen dabe, eran ontzixetan, baina presixo berdinean saltzen dabe. Hau da, patata fregitxo pakete batean... Lehen, 120 gramo zatu zen 2 eurogatik, eta oin 2 euro, presixoak ez dago aldatu, orduan zuk esatu duzu, dana igo da, olixua, hau, ez dakit lehatza, baina... Paketia da, laro egoa. Baina patatak, ez da behigo zen 2 euro balixo da, baina, karo, patatan enpresak, 120 gramo sartzearen, ontsa laro gehi. Eta horrei murrizflazioa ditzen jago, eta ez da pape etiko, ze gainera zuzoiaz, da askotan zein doia den dara edo supermerkatura da gauzak hartze ditzu, eta zu igual osagaiak ikuste ditzuzu, baina beti izan badi 100 gramozuk ez ditzuzu behitzen. Ontsi paketian 120 dia, edo ontsi paketian 80 dia. Karo, hori iztozu behitzen. Ero agian lehen ezen ekizun hori 100 gramo ziela, eta hori ikustu 80 eta... Karo, hori da, eta holan gutxinaka hori doia zitzen, eta orduan kostua bebai, eurei gutxitu itxen jake.
Eta, bueno, bada teknika batzuk defendatu itxen daue. Eta batzuk hori da, nik nahi xaudot, holan presixua ez da igoten. Presixua igoten da, azkenean kiloko presixua zuzabiz ordaintzen. Orduan, bueno, holako gauzatan niri baizkat bape etikoa pentsatzen, eta adibidez, Europar Batasuneko zenbat herrialdek, adibidez, estatu frantzesak, hori legez, holan, paketian, haundi adirazetea joan bidala esaten dau. Hau da, lehen bazien 1 gramo, batzuk jarte dotzue, orain, 125 gehiago. Hori bebai adierazin bidala, 80 gramo badi, haundi jartzia. Eta holan, ez dakit, kontsumitzaileok egisa da, hori igertzen dagula. Eta igual zu, bueno, ez dakit, nik dikotiak imakarrik bizinaz, 2 pertsona gara da, holan, baina, karo, 4 edo 6 pertsonen familiak hori igertzen dago, ez, azkenean. Bai. Hor, itzein gendun hemen, ez? Patri nola hori semaforoa, nola... Nutri-Score. Bai, nola gontzan, kexa bat, zehagertzen zen, horako kakao edari batean, kalorian egin zizkioten alderaketa esnearekin nahaztuta. Hau da, orduan, 200 gramo esne gehi, 30 gramo hori, orduan Nutri-Store hortan, eskor hortan, agertzen zen hobeto esnia zeukan. Hobeto esnia zeukan, orduan, ja, horren beste azukre zeuzkan, orduan, esan produktuan aberana, baizik eta izan barzan, egia da, produktu hori horrela hartzen duzu normalean, ez? Batzuk zigor, argi dau naiz, eta arauak hori zen, batzuk trampa beti bilatzen da bela. Berez, bueno, guk, honek ez dauka tramparik, ez dauka azukrerik. Ez hemen, zuzenean zuen dako inditugu, egia esan, eta erakutsi, bueno, nahi nuen, jarraitu izkero aldala. Batzutan gauzak lehenian ez diatalate, baina, bigarrenian edo hirugarrenian bai. Eta begin alditzu ero, holan estiarekin, gu bezala? Nik batean bat ikusi dut aitortu diotzut, honek hartzen eta nire gurin kreman sartzen hor. Ez da txarra ez da, Ez dut izenik esango, Ales, Jon, Aitor. Baina, Patri, honek, berak orea probatu dugu, eta ez dauka inungo azukrerik, orduan, berez holan ez da oso... Kurruskari. Bai, baina gozua ez zeon, eta zitzaion hoxe, azukria. Eta hemen inalduzue, ogitorradak bezala, hartu, plater bajarri azukrearekin da, kanela pixkatik nahi izan ezkero, eta gero, edo txurruak izango bazien bezala bai azukretik, ez? Hori da, nahi duzuena. Kanela biharrian azukretik, Jak, bueno, hemen dauzkazue, gure lore frigituak. Hau eskuekin nik uste dut jana dugula. Loretxoak ikusirik. Ez garaziko. Zeuna den estia. Oso gozua. Ja, honekin. Bai, berak, esan dako, horeak berak ez dauka ezer, berak. Aniz eta bota dugu, baina holan niko inbertan estia da gehien matartzen didana. Politia, bada, kurruskari dago, goxua dago. Marmeladakin, be? Marmeladakin, Bueno, gero ben bakoitza bere gustora jarri, kontua da, sukaldean sartu, kozinatu, eta gurekin jarraitu, zegu bihar, hemen izango da, txorienen. Eta zuek espero dugu baiet, bai? Musu bat, agur? Agur!